eta ordo Abel Barriola, kantxara. Argazkilari zinguraturik eta beti bezalaxe. Irribarrez eta eskerronez. Eta gauzatxo bat esango dituen. Hain da mutiko hau gozoa atsegina eta detallista. Gaur ETB-ko unitate mugikorrera inguratutakoan, pentsatu dut gaur gure lankide eta goren baten urte betetzea edo izango da hemen. Zer da, bazirena, jane danak, pare bat, botila hundi kaba, zen horren urte betetzea da eta ez Abel Barriolak ekarri du ETB-ko lankide ontzat. Zer olako detaliak, Jozean? Bai, eta lehen biziko zirrarak badatoz. Apurtzeko unea eta Leitzan askotan egin ohi dugun moduan, festa hundietan egiten den moduan, txistulariei sartzeko eskatuko diogu, batetik Jose Luis Uarte eta Pilartxo Sagastibeltza eta baita Joseba Sagastibeltza dantzariare Abelen kuadrilaren izenean. Txalo bero bat, mesedez. Txapeldun bat omentzen ari garen honetan, txapeldun bati emango diogu bidea, Nafarroako azken bersolari txapelduna, Julio Soto, txalo bero bat, mesedez. Julio Soto, gaur egungo Nafarroako bertsolari txapelduna, txapela irabazi berri gainera azkena, eta aurrez aurre jarri eta baboa gorritierra. Bi amarkada pasa ostean, frontoietako lorian, gaur zaude galtza zuriak azken, aldiz jantzeko zorian. Bikaina izan zara mailazta, persona kategorian, letra handitan sartuko zara pilotaren historian.
eta jokatzen segiko duzu. Zaletu on memorian, zaletu on memorian. Julio Soto, hau ere, pilotaria. Erso, bete-betea, bota dio. Eta jarrai dezagun, omenaldiarekin. Eta erso duzarein, orduan, ba, Donostiako frontoiko ateak ireki dizkigun ordezkariari Martin Ibabe, Donostiako udaleko kirol zinegotzia. Donostiako kirol zinegotziak Martin Ibabe, eman dio. Gaur ateak ireki dizkien pilotaleku honetako Itziarre gaina CaixaBankeko oroitzapena izan dezan, eman dio oroigarri bat, eta Itziarre gaina orain CaixaBanken izenean. Zure kirol ibilbideari esker onez dio. Ez palorrek. Eta hemen aldean daukagun hiruko osatzeko Fernando Bidarte, Aspeko zuzendari nagusiak. Asegartzarekin egin zuen debuta, baina azkeneko urtesaia Aspe enpresan egin du Abele eta Fernando Bidarte Aspeko buruak. Oroigarria eta horri buruzko azalpena. Hauetxek, eman beharrekoak eta mikrofonoa berari ematen diogun bitartean, guk ere hitz batzuk aipatuko dizkiogu, eta esateko, hemen daudela, zorionez hemen ikusten ari gara armaietan, ba, txapeldunen olimpo horretan sartutako pilotariak, txoko diferentetan, pilotaren mundua loriaz dastatu dutenak, baina jakintzazu Abel, pilotanen olimpoaz aparte, bakoitzaren bihotzean ere tartetxoa ondo bermatua daukazula. Abel Garriolaren hitza. Osorik, eh? Oraindik, oraindik osorik. Bueno, atxalde hon denari, motx-motxinen dut, eh? Lasai, eh? Bueno, esan nahi nun, lehen da bizita behin, eskerrak eman, Fernando, Aspe, Asegartze, Alti, egundu nahi zen toki guzietan, CaixaBank, bazkenen pilota mundu profesionala posible egiten duen jende guziri, bigarren agintariei ere bai, ez pilota bakarrik baizita gure kirolak, ba, bueno, beti bultzatzeagatik, hirugarrenik nire launeri, ez? Aurretik izan duitxoten nahi, eta orain ditxun pilotari gazte bikain hori ere bai, eta, bueno, eta azkenik zueri, ez? Netzako zuek zate txapelik politena, eskerrik asko beti erakutsi duzuen ba, maitasun eta errespeto horregatik enez neri pilotari guziri eta kirolau maitatzeagatik. Eskerrik asko bihotziz. Beti ezan egoki eta zuzen Abel Barriola. Izketarako doaina ere badu mutikonek. Bueno, decía en euskera, gracias a Fernando, Aspe, Asegartze, Alti, CaixaBank, a los medios, ETV, a todos los que hacen posible pues este mundo profesional de la pelota, a los políticos, el mundo de la política, al final, por ayudar a no solo a la pelota, sino a todos los deportes de nuestra tierra y bueno, tercero, a mis compañeros, ¿no? Todos los que he pasado, con todos los que he estado y con esta nueva generación también magnífica de pelotaris. Vamos a disfrutar muchísimo en el futuro y por último, por supuesto, vosotros, ¿no?
Para mí sois la chapela más bonita, la más preciada, y gracias por todo lo que me habéis enseñado, por el respeto y el cariño que me habéis brindado siempre, y por querer este deporte. Eskerrik asko. Abel Barriola. Jokoan erakutsi duen zintzotasun berberarekin, aurpegi bakarreko mutila, eta bat hori nolakoa. Benetan polita eta unkigarria izan da. Eta orain jokatu egin behar. Osorik zegoan, gerora pixkaba biundu zaiguk, Josean, nola ez ba. Bai, alare. Nola ez ba. Alare, erra izan. Julen Retegik egindakoak lau izan ditu lehenbiziko partidan. Dejadaz, jakak bat, airez ordea begira zenolako aldea. Julenek bat egindu, jakak amairu. Orotara 8 egin eta 2 galdu Retegik, 14 egin eta 6 galdu jakak. Hormabikoren bitartez egindako bat ere bai Retegirena partida hasieran, eta moztuta egindako beste 2 eratxondarrak. Tolosak moztuta bat egindu, benetan dotorea, atzean egindako bana izan dute atzelariek, denera Martijak bat egin eta 4 galdu, Tolosak 2 egin eta 5 galdu. 546 pilotaka da izan dira, gehien Martijak 148, gutxien Retegik 124. Ordu bete eta 6 minutu pasatxo iraundu partidak, benetan erra izan da eta emaitza hause. Jakak eta Tolosak 22, Retegik eta Martijak 20. Eta Abel Barriolaren azken partida hau hasi eta buka oso osorik eskaini nahi dizuegunez, egin dezagun lehen bainen, iragarkientzat egin beharreko etenaldia. Arratsaldeko 7:26 minutu gutxi dira. Ezkurdia eta Merino bigarren alde batetik, Altuna hirugarrena eta Barriola bestetik. Hauxe, gaurko partida nagusia, Abel Barriolak profesionaletan jokatuko duen azkena. Armaiak erabat beteak, ia hiru aste sarrerak agortu zirela. Eta bai, Abel Barriolak badu aparteko zerbait. Beti zintzo, beti jator. Eta gero pilotarien gana, pilotazaleen gana, urkarien gana, denen gana iristeko doaina, karisma berezia. Eta hori pilotazaleen gana iristeko doain hori ezpaita, gainera garaipen zerrendaren araberakoa izaten. Batzuek sekulako garaipen zerrendarekin ez dute lortzen, besteek berriz gutxiagorekin bai. Ez du edozein moduzko garaipen zerrenda Abelek. Hiru espezialitateetan txapela lortutakoak ez dira asko, eta atzelariak are gutxiago. Abel tartean. Lau terdian, lehenbizi. Kantxa osoan ondoren, eta binaka azkenik, irujo laguntzuela. Eta hemengo oparien eta eskaintzaren ondoren, ahalik eta ondoen berotu eta azken partidan murgildu behar. Bengoetxeak aipatu dik,
mentalki zeinen indartsua izan den Abel, eta Irribarria ere bai, zenbat aldiz azpimarratu izan dion tentsioari eustea garrantzitsua dela. Bai, harritzekoa izan dek kantxan, beti izan dek alde hortatik, beti partidu sartuta, behin ez etxi, oso profesionala, hortan izan dik pixkiat pelota egera bat ezberdin, baina titinen antza pixka bat izan dik, bik sentidu hortan, behin ez etxi, profesional ikaragarrik eta final bat eo izan, herri txiki baten partidu jokatu, dana eman. Telebista semana izan zeinez, partida txapelketakoa izan zeinez, jende asko edo gutxiren aurrean, beti indarrustu, beti zeukaten guztia eman. Eta Fernando Bidarte, Aspeko burua, Elena Azpeitiarekin. Fernando Bidarte, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, no siempre las relaciones empresa-pelotari suelen ser fáciles, pero digamos que el matrimonio Aspe-Abel Barriola ha sido un matrimonio ejemplar. Ha sido un matrimonio como debe de ser, ¿no? Lo que pasa es que no, nuestras relaciones desde que vino Aspe han sido buenas. Habremos tenido nuestros más y nuestros menos dentro de la carrera, dentro de 15 años, pues siempre puede haber alguna cosa pues, que no gusta, pero todo se resuelve. De hecho, aquí hemos estado, nos hemos entendido perfectamente y nuestras relaciones en un futuro seguirán siendo buenas. O sea, que Abel, que ya sabe que yo para lo que quiera estoy abierto. Has sido un caballero también en los despachos. Él. Abel. Abel, sí. Y yo también, o sea, que aquí todos somos caballeros, la verdad. Por lo menos lo intentamos. Muchas veces cuesta llegar a unos arreglos de fichas o tanto los partidos, pero al final siempre nos arreglamos. Una duda personal, Fernando. ¿Ha perdido dinero Abel Barriola a la hora de decidir retirarse de la pelota? Perder no. Digo, podía haber seguido y en ese sentido... No, porque ya la última vez que hablamos, bueno, hay temas que no se pueden hablar aquí, ¿no? Pero perder no ha perdido nada. No, me refería a que podía haber seguido, quizá, y él ha decidido en un momento, bueno, que dejar en la pelota antes que la pelota le deje a él, a eso me refería. Él ha dejado la pelota, ¿por qué? Porque, fíjate, nosotros le ofrecimos un año más, ¿eh? Pero él nos dijo, ¿por qué? Por ser vos quien sois, le dijimos, pues te damos un año más y tal, y a ver, y él se adelantó y nos dijo, mira, creo que es el momento de retirarme ya. Bueno, pues tú sabrás, te aceptamos y te respetamos tu decisión. Y nada, pues nos hemos puesto de acuerdo y ya está. Es que nos hemos puesto de acuerdo en todo. Bueno, se va un grande, en poco tiempo se han ido muchos, pero la vida sigue, la pelota sigue y la nueva generación promete y mucho. Es que ley de vida, o sea, te quiero decir que aquí... La realidad de la vida es que aquí no hay ni un imprescindible, ni yo, o sea, nadie. Se va una figura, pues viene otra. O sea, es que no es que tenga suerte, no. Es ley de vida, para eso están las escuelas de pelota, están haciendo chavales, tal, tienen el objetivo de evitar en empresas profesionales, o sea, esto es una rueda. Es que ricas que Fernando. Vienen de vez en cuando jornadas bonitas. Como hace 30, 40 años cuando empezó Escolari, por ejemplo, pues fue una jornada preciosa, pues unos 12 pelotaris de primera, o sea, figuras, y ahora pues ha venido una jornada muy bonita. Bueno, pues aquí andamos. Es que recasco, Fernando, a seguir trabajando. Millas que... Recasco, subí. Fernando Bidarte, Aspeko burua... Aspe sortu zenean etzenan Fernando Bidarte, baina gerora aspaldiko urteetan bera izan da enpresaren burua, oraindik ere halaxe izaten segitzen du, eta aipatu digun moduan Abelekin beti elkar ulertzea ona izan da. Eta Xavier, Esa. Hemen armaiotan
bi ikusle oso bereziak aurkitu ditut. Mikel eta Jon Barriola, arratsalde on bioi. Kaixo, arratsalde on. Zer modu zarete? Ongi, unkituta egia esan omenaldi honekin edo azkeneko ekitaldi honekin. Eta hori, emozio pixko bat etorri zaigu, bai, begietara. Bueno, pentsatzen dut emozioa bai, baina arro egongo dela Barriola familia osoa. Haze kantxatik kanpo eta kantxan bertan, ia haze mutila aparta izan da, mutil bikaina izan da, eta ez dago askorik esan beharrik nahikoa da ikusita tira, ez? Ze harrera eta ze maitasuna jasotzen ari den anaia azken ordu hauetan. Bai, hala da, ez? Arro gaude etxen egi esateko. Eta, bueno, un medio esaten ginoan, ba, ikusteko nola osaba, nola mate duen jende, gauze harra dela. Ba, eskerrik asko bioi eta gozatu partiduaz, mi esker. Zuri. Unkituta eta aldi berean gozatzen Barriola terrak. Sakea. Eztu, ikusi norentzako den, baina bere ala tankera emango diogu. Korri. Eta pare bat galdera baditugu. Javi Errek esate baterako gaur zergatik ez da gorriz jantzi Barriola. Ba. Txapelduna tartea maldima da, buruzburuko txapelduna tartea maldima da. Ark beti eta haren atzelariak edo aurrelariak beti gorriz jokatzen dute. Iker Irribarriak urte osoan gorriz jokatu ditu partidak eta gorriz jokatuko ditu aurtengo buruzburukora arte, aurtengo buruzburukoan ere bai. Eta gero, ba, irabazten baldin badu beste urte betean jarraituko du eta bestela berriz txapendun berria izango da gorriz jokatuko duena. Eta txapenduna tartean ez baldin bada, aurrelarietan lehen da bizi debutatutakoa izaten da gorriz. Eta kasu honetan, ba, ezkurdiak denbora gehiago dara maltunak baino. Eta hori, azken partidan ere, errespetatu beharrekoa zen. Otsokik berriz esan digu, gaur sakerik ezaldu aterako Barriolak, ba. Ez, hau azkenean, omenaldia da, baina partida da, eta hemen dirua jokatuko da. Eta berak erakutsi duen seriotasun hori, ba, nabardurarik txikienetan ere, gorde beharra dago. Eta aipatu duzu Xabier dirua jokatuko dela, eta mentzen dute Jose Luis Landa artekaria, Jose Luis arratsaldeo. Tira, nola aterako da dirua? Dirua tendentzi ondilakin, Abelen alde, azpitei perrota marreuni. Bueno, zuentzat ere, artekarientzat ere, egun berezia, egun polita, tira, hainbeste urtean, ez, kantxan ezagutu duzuen gizona, badoalako. Bai, pelotai handi horietako bat izan da, sobretodo kantxan barru, konportamentua, gazti ebak zei kasi, horrekin, da, a ber, hemenik aurrea, zoriontzu izatean. Eskerrik asko, Jose Luis. Gara, zoi. Erki esan du. Ea, hemendik aurrera ere zoriontsu izaten den. Hasi da partida eta bai dotore asko errematatu ere ezkurdiak horretarako izan duen lehen aukeran. Bai, apustuk eta olakotan da bakik, zera izatekik oso pelotazale esuz motxarrekoa, ez dut, utzi goziek irabazten da, utzi goziek eta apustu xelebre, jokatzekik olako egunetan. Bat, omenaldi eta bukaera eta olako partidu klaseotan. Eta apustu berez ez ditu horren alde, olako aldegin ateatzeko, baina gaurre nabarmen behitzat favorito izango ditu hasiera honetan, hasiera no apustuta. Bigarren tantoa jokoan, Erino bigarrena altuna sartu da, atzera ezkurdiak eusi altuna ikusten duzen. Barriola, seita laur denetik, zazpira. Ila doa ezkurdia, berantu iritsi da. Barriola, eutxi. Oso jokatzeko pilota, eh? Bai, bai.
ikitzea kostatzea na, eta horretzea jokotzaile handi, baina honekin errebotea botatzea ez dira. Ezkerra idea, indartsu, altunak, orain, osmotzean, ez dutaktu. Azze, tantua jokatu duen, amezketara. Aimo azkarateren txioa, ezin negarrari eutxi, haundia Isabel, gaur eta beti. Eta Iñaki Beristain, apaiz Francisco Tarrarena ere bai. Izona izan du Kabel, izona, izaona. Ez da zalantzarik. Pilota aldatu egingo dute orain Urdinek. Aitor Landaren mezua. Nik ezagututako atzelaririk teknikoenak bukatzen du gaur. Abelen sakea, bipar eta txokotik zabalerako deja da. Horien guztien mira izango dugu. Eredu bat. Pertsona bezala finegia izateagatik ez ditu atera merezitako txapel gehiago, baina gelditu da ia jendearen ganako izan duen karismarekin, jendearen zako beti txapenduna. Eskerrik asko Abel! Urdinen pilota kantxan. Orain arteko bi tantoetan gorriek ateratakoa erabili dute. Eraman Merino sartu egin da alere. Jokin oztu ezkurdiak. Arriola Merinoren ezkerka da. Ezkerra irea ezkurdiak. Eta hor defentsan pilota arruntzaila zuen. Altxa egindu, baina sobera loratua. Bi eta bat. Hemen txauzue. Atzerak azikoala, puntalazter, oso, oso. Momentu dizaldi dudekoare aurrea ino atzea in, eta ez dik asmoatu. Eta gero ia benetan zaile. Sakea, bolea, zerantzun dio indartsu. Ezkurriak. Hau bizixiagoa da. Gaterratako pilota. Abelei bolea, zeraman, bilagoa, keinua. Ez du behar bezala aprobetsatu. Merino, sotamano zeutxi Abelek. Atzera. Erki altuna, ezkurriak gora. Boste terdu seirik ez da ba erraza boleaz gora jotzea. Altuna, herri gerrean jo eta bikaina atzeratu du ezkerro Orman itxasita jarri gainera. Twitter, Facebook, WhatsApp, ninja diretatik gara zaizkigu.
Abelentzan mezuak iristen, baita SMS ere, bizi dira oraindik SMS-ak, eta atanotarrak ere bai. Juan Mari Juaristik, atano amairugarrenak, pilotari profesional bikaina izan dakoa, eta gero urte luzean, pilota utatzaile ere bai. Ba, bere alaxe irakurriko dizuegu, Juan Marik atanotarren izenean bidalitako mezua. Erki utzi du altunak txokoan! Merinoren ezkerka da, erabat gozatu eta aprobetsatu gabea, sotamaroa barruan! Larri, baina ontzat eman dute. Dudekoa izan dek, Ormabikoa luze-luze boleaz ezkurdiak, bildu altunak. Dejada kaskarra. Merino. Gantxoa, erbat, lehenbizikoan eramana. Arro-arro erki atzeratu du altunak, boleaz, ezin Merino. Oso milioki lortu, erarte dira, laukotean. Onena, bost eta bat. Atanotar denon partetik, besarkada handi bat, abeli, bihotzez eta sentimentuz hor gaude. Suerte handi bat, bizimodu berrian, horixe, Juan Mari Atanok. Atanotarren izenean bidalitako mezua, besarkada estu bat zuei ere. Eta aurreko hori zer izan da, Josean Barriolaena goian. Dudeko amatezin baino goien, amatezin. Dirutu zatak. Zapa azpikaldeko kartxoian ukutu itxeula, ematen di. Eraman, Ormabiko altunak. Ongi Barriola defensa. Bolea altunak, atzera Merino. Zatu gabea Eutxio Oso, giabela ezkerrez Kendu Ezkerra irea luze indartzu Eskura etorri zaio ezkurdiari bolea Erai jokatu nahi izan dio altunak Arriola ezkerrez Ezker sotamanoa, balekoa Hau ere dudasamarreko agian Arriola, seiter diti. Beti jarrita, Abel. Bien tartera. Ezker sotamano sartu beharreko azuen altunak. Azte zartala eman dio ezkerra. Bolea zazpitik atzera. Botez jarri da orain jarbizu barra. Atzera berriz ere. Ezkurdiaen ezkerra irea Altunak ireki Lehenbizikoan eraman hori ere Atzera gurutzatu eta jokine Gibili egin behar Davidek Eutsi Bien tartera Ezkurdiak sartu beharreko jat errigor Berriz ere bien tartera Eraman hori ere Erze tantoa jokatzen ari dire Bolea biurria Eta tantoa urdi Zirrara berria Erasoan eta defentsan egindako lana iragarkietara goaz. Sakeak sei, erreferak bat, bado altuna. Jaso Merino.
ongi David, ezkerka da luzea. Otamenoa. Ilaroa jokin txokora. Eta tanko. Zerra zari dut, eh? Bai, oso da muitzen pelota eta tanko bukatzen da pelota bihurritzen eta geho hor aurren botea saiatuaren urruti jartzen da oso oso bat ego maite nahi de. Otsupek ere hori zidio. Altuna hasiera honetan ez da altunaren kontrako bera. Gaur gozatzen eskubiz. Ebilo da oso ongi mugitzen ari da eta gero harrapatzen duenean erraz bukatzen gainera. Kepa Aranbarrik abendi egin dioten omenaldiaz eta berak eskainitako hitzez. Benetan unkigarria, eskerrik asko Abel eman diguzu guztiagatik. Ez da erraz beteko uzten duzu utxunea, ohore. Guai, uste baino botea barro guaintzio barrua, intzio baino ez teko hil. Hoi ez teko hain gontan Merinon okerra izan, baina okerra izaten nahi deke partidu honetan, eh? Eman nahiko, ez teka agintzen babagarrik, eh? Tantu baten, eh? Atzean ez dago alderik. Eta aurrean Altuna ezkurdia baino gehiago jokatzen. Talde handia, 8 eta bat. Ongi erantzun dio Merinok. Lekurik gabe geratu da eskuinez eraman alere erragantxo hau. Barrura egin du Altuna. Behen antzete hartu baitu gaina ezkurrean eta horti hola gurutzatzen zaile eta pixkan barrua egin bai. Hortzu laudi egin zaile, baina bai gortan oso ondo erremate hona izan de. Hor Barriolak jota hori eraman eta bere alaxe txokoa zaintzera abiatzeko keinu egin du, bai azkarrasko joan ere. Baina Altunak ere barrura egin du lehenbiziko urratsa eta gero ezkurriaren gantxo azkarrak ez dio okerra zuzentzeko betarik eman. Oso ongi Altuna saki horri erantzuten. Merinok jaitsi. Eraman Barriolak. Botatu gabea. Eutsi abele. Botatu di. Eskuin goleaz. Zazpira eta Tantoa gorri, ez da hori partioneko punta izan. Ezkurdiak eman dion zibarekin, eman dion gatzarekin, gehiago ibili beharreko pilota zen. Baina Abeli oso labur geratu zaio, hor txeguzu, eh? Garagarri heldu dio hor, zolari. Eta kolpea tiratzerik ere ez, du izan lehitzarrak, harin asko mugitzen dago baina. Ondan Merino Abel ez duzen jokatzen oso zuzere. Altuna Sotamanoa Zabalerantz joan zaio ongi bildu du Merino. Altuna sartu eginda horrere gantxoa. Oztu ezkurdia gindarrean. Merino, atzera. Ederki. Airez. Ez da ederki jarri baina alere eraman egin du. Atzera ezkurdiak. Eutsi horri ere alere. Keinu. Bile, beti, airez hartutako daukari. Ezkurdia, orain berari egin dio bodek askarra pilotak. Ezker besoa luza egin da. Merino. Eutsi abelek, ezker normanantz. Hormabikoa boleaz ezkurdiak, Altunak bildu. Bote txar desente egiten, ari da pilot hau. Eraman abelek. Ezker normanantz berino, gehiaman hori ere. Hormabikoa, ez berak nahi beste zabaleratua. Eta gero txokora egin duen nako gaizto hori, txapara joan zaio Altunari. Lau eta zortzi. Hemen duzue Hormabiko hori ez da
Arrizuarrak nahi beste zabaleratu eta ormalikora erraz iritsiz gero harrapatzen duenaren zatizaten da gero errematerako abagunea. Orain alaxe izan du altunak eta bihurri asko bazi joan hori angulo eta gurpin handiarekin, baina txapara aldegin dio. Gainatzen tanto zan pelota txapara. Jose Mari Ulaziaren mezua, gaur berrian Sakirixutek dio bezala, Abel txapela kentzeko moduko txapenduna handia. Atera du ezkurdia, gainera etorri zaio Abeli, baina Iaso. Keinu, atzera Merino, Iaso Abele. Gainean da. Eta ona Merino, osona. Erreoteko zulora eta Abelek txaparanean jartzerik ez. Oso ona eskuin gabau, bost eta zortzi eta mazatozak. Ba, egoen funtzionatzen asiek, Merinoi kosta zaio, asieran da hor... Nagi. Nagi biliek, oso nagire. Eta hor lauti eta askota jokatzen nahi dek, eta hor gehiago, no, behar dutxeko guai ematen nahi da bezala. Pelotaka daude, harra izatek, eta tantontan eman zizkeok, eta urretire bai. Baina oso oso nagi asiek. Altuna, aukera derra, ez du aukerrik handu. Lekuzkako gaitu egin gara bat. Lauro gozerota bilatzeko hazin, nahi desartzekoa. Eta keo okerra indik eta ba, altunak aprobetxat indik, bintai. Gaizki hor, kantxean gaizki jarrita. Da, barrua indik gainea, barrua, kanpora inbearen barrua indik. Dio ker tanto behar. Eta ondorio horixe. Sakea berreskuratu dutela urdinek. Jugadek eta honekin Merino ezin dik ezin ez zit izkin guitzen eutxi Abele ezkerka da ona bazterretik bazterrera eskuin ez diotzeko moduko alere leitzarrak txokoan doktore oso miein dute mugimenduak Abel Barriolaren profesionaletako azken partida eskaintzen ari gatzaizkizue. Profesionaletakoa diogu, gerora ere jokatuko ditu. Partidanik ez da izen bat jarraitzeko asmoa duen, edo baina behintzat egun gutxi barru, Kaliforniara abiatzekotan da. Beste hiru pilotarirekin batera. Baina profesional gisa behintzat gaurko hau izango du azkena. Baina Abel Barriolari buruz egindako... Dokumentala ikusteko aukera izango duzue gaur gauean 10etatik aurrera. Azken sakea Barriola versus Abel. Aukerarik baldin baduzue ikus ezazue merezi duetan. Joseba Urkiola eta Oier Plazaren dokumentala. Ezkurdiak bien tartera iotako pilota horrek barrura egin dio Abeli. Jo, barrua egin zio gindarren, zikoak egin da ezkerpa eta ukututakon barrua egin zio. Artekarik eldik izarek. Baina hor ditu, hor ditu gitzala. Ja, hor dira, gain gainean. Eraman Abelek. Gantxo ezkurdiak erdi erdira, eraman olabait altunak. Olea ez du bihurritu eta Abelek atzera. Oso ongi horrene, ongi jarri eta zortzian baztertu. Eraman Merino, gireki altunak,
eta tantoa urdin. Eina rezusta binekako atzelari txapenduna eta buruzburuko lau semifinalistetako bat Helen Azpeitiarekin. Baina rezusta, Rotxaldeo. Aldeo mai. Abel Barriolari, 19 urte hauetan izan duen, estuen hartu den atzelariei buruz galdetuta, baina rezusta, ipatu du. Gaurkoak esan du, eta zehazki baina rezusta. Berantza, beran kontra jokatzia bakarrinetako lujo bat izen da, zon denbora askoen koizidu, baina partidu batzu bai, eta bueno, ez dutu aldin bote gustora, baina bueno, jokatzen dut bakarrik politxe izan. Eta erakutsi, atzelari izaki, zer erakutsi duzu da bele? Bueno, bai frontoian da frontoitik kanpo, ez? Dozein problema eukiz gero, eskuko probleman bat, beste dozer gauza beti laguntzeko prest, eta frontoian be bai, ez? Bai, bakantxan egoten, bueno, berak gauza geixenak ondo inizen ditu, eta bueno, onduten arrujoa bere inguruen. Horrein dena ematen ari da, lehiakorra izan ari bazken unerarte, eta gaurko irabazi egin ero. Garbi da, abele gaur, kaldu ezko triste fungara etxera naiz eta azkenen dugune izan, eta bai, berak izan da emoan. Bamaia honian bukatu, albaldin ba irabazten bukatu, eta bengo ez bintzatu ustot oso ondo jokatzen da bigela, eta da behar suertia. Eskerrik asko baina. Gara, eskerrik asko. Behin arrezusta, datorren igandean jokatuko du. Buruzburuko txapelketa nagusiko final aurrekoa, egungo txapeldunaren aurka, Iker Irribarriaren aurka. Merino, ezkerra irez, osongi. Ormabiko altuna, karrapatu eta moztu, jaso. David, berriz ere, ezkerra irea. Abele gatzera, sotamano zongi. Errio xarra, orain berak aukera. Erki, olea, ez zailo dira bat eskuen sartu. Arbizu horrari, jaitxi abele. Arro, hautsi, jaso da. Herriz ere jaitxi abelek. Eta hor Joseba dejaba bolukoa dein du, bolukoa dejaba izten dut ere, zuen horre merezi, egin kaskarra izan baita, bere burua saldu du eta... Amaika eta zazpi, Abel aulkira etorri da, iragarkietara guaz. Eta Barriola Leitzarraren profesionaletako azken partidan Ezkurdia eta Merino bigarrenaren aurka. Eta atxeren aldi edan sekulako oiuak eta txaloak Abelentza. Eta Barriola darra Bozi eutxi ez egin. 19 urte profesionaletan Alkirekin egin zuen debuta orduratia Asegartzarekin bat egin ezen. Gero Aspera pasatu eta urterik gehien Eibarko enpresan pasatu du. Eta Aspek beste urte beterez jokatzeko aukera eman arren Abelek erretiratzeko unea hauxe zela uste izanik. Iritsira bere ibilbide luze eta oparoaren azkenera. Ezkerrez eraman Ezkurdia. Iadoa Joseba, eskuin sotamanoa. Oso bizia, jaso abelek. Ai. Erra, oso ongi.
sartzeko aukera ikaragarria izan du Zabala utxutxe geratu da. Ez zer barkatzeik olakotan, eh? Baina, bueno, aurrelariak aprobetsatu ez badu ere, atzelariak bai, ikusi du zulo handia geratu dela hor Zabalean eta bizkain aprobetsatu. Josebaren sakea. Ostet erditik. Altunak. Erantzun, baina kendu ezin postura horretan. Bederatzi eta amaika. Berriz ere bitan tutxora etorri dira gorriak. Eta Xavier hemen nire ondoan amaer urte luztetan Aspe enpresan txartellegian lanean diarduen Olaia Gallastegi dut. Olaia, erratxaldu. Kaixo, atzalea. Bueno, txiki gelditu da gaur atano irugarrena Abel Barrilaren agurrean. Bai, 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 geneki hon, eh? Abel da pilotari oso maitatua. Eta jente pila baina ez etortzia, baina, bueno, ez zedet, bai, hemen, frontoian ere txan, jendea, gozatzen hori gara. Baldak iztue gutxi gara, zenbait jende gelditu den gaur ona etorri ezin da. Bai, bai, ezin da numerak esan, ez? Jendia deikari da bai atzo, bai gaur, ja zarrerak agurtuta zegoazen, eta, bueno, jente desente geratu da kanpuan, bai. Abel Barriolak berak sarrera asko eta asko zituen erreserbatuta. Normala da, ez? Bera, ba, leitzako jende asko, hemen da, leitza erdia da, eta, bai, bai, goian, bai, behian, zarrera asko zatu dugu. Jotaleko erdia, iaia, Abelek hartuta. Ez erdia, baina isa. Bueno, eta, zeuentzat ere, hor, Aspeko langile izan zareten ontzat, Abel, lagun bat. Bai, bai, bai. Beste batzuk gehiago, denbora gehiago zautzen dute, ni hamar urte hauetan, Abel olakoa da, ez? Jende asko maite dugu guk ere bai, lankidea da, laguna da, eta bai, oso pozik, bera ezagutzeaz. Eskerrik asko lehi. Bale, zuri. Olaia Gallastegi Aspeko langilea eta txarteldegiaren arduraduna aspaldiko urteetan ez bezalako eskea izan da. Partida honetarako, finalak eta nahi dituzuen partida dena kontutan hartuta ere, urteetan ez talako eskerik izan. Amabi eta Amar, partida berdintzeko aukera izan dute Ezkurdiak eta Merinok, ez dute lortu, Iragarkiak. Amabi eta Amar aurretik, Altuna hirugarrena eta Barriola. Garaipena nahi du Abelek, profesionaletako azken norgehiagokan. Eskerrik asko Abel, maite zaitugu. Pankarta hundi horrek dioena, eta hemen Abelek berak ematen dizkio eskerrak. Autografo eske etorri zaionari. Gaur gauean afaria izango da. Izango dute Leitzako pilotalekuan bertan. Irurun bat lagun edo izateko argira. Gero aparte esan herrik omenaldi bat indartzio, herriko pesta agotu zantzien. Egiteko bandira bai. Eta gaur bertan Leitzan herri afaria dago, hanek uste iruren lagundik ona izango direla, bilduko direla gaur Leitzan Abel Barrilaren azken partiduko omenaldiko afarian. Eta ondo rematatzen ari dek Ezkurdiare, Josu bai. Askotan ez dekun, bile baino beste atzutan bai, eta fundanetan zek minikian, hor motzen, Sei egindako. Oain, earki juten dek edo hor biti, zek minikian. Oain, ondan oso ondo junde. Sei egindako ditu, seiak airez, galdutako bat, Altuna berriz egindakoak amar. Sakez bat, airez bost, boztuta bi, atzean beste bi, galdutako bakarra honek ere. Merinok bi egindako galdutako bakarrarekin, Barriolak bi galdutako. Atzera. Herri esarrak, zazkitar ditik, eraman Abelek. Olea. Iaso. Eskun
metri jokatu. Bat eta utxi irabazten hasi dira gorriak, bana gero alde handiarekin aurretik izan ditu urdinak. Usetik zortzira atlegin dute eta zortzi eta bat aurreratu dira. Baina aspaldi honetan ja gerturatuak ziren eta harrapatu dituzte. Irureun pilotaka da, zenbaki biribil biribila. Hogeita malo minutu pasatxo partidak. Atera du ezkurdiak. Olea zerantzun dio altunak. Arriola. Zabal zabaletik. Jaisten hasi da eta ez duongi jo. Alere txaloak. Amairu eta mabi. Pena eman dio. Pilota hori galdu izanak. Eta partida irauli egin dute. Sei eta bateko partziala orain. Eta luzterako begiratuta, amabi eta laukoa. Arriola. Bederatzitik, eraman eta bildu. Luze, elekuti ateadik. Txokoan nakoa. Efekto ondiarekin, ongi altuna. Eraman, bila doa anezketarra. Ez du gurutzatu. Alere pilota zaila izan du ezkordiak. Zeinen egertu inatu. Eskuin ez diotako gantxoa izan da. Ez korron mara, ez zinio beki bindua. Irugarren berdintzea. Zaio ezkurdiari jasotzearekin konformatu behar izan du. Dain gainen zegoan, Merino baino txitsak indiketa. Ezker hormara. Oso ongi bindu baitu. Abelen aldeko oiuak etengabe. Azpitik Abel. Ezkerra irea luze ezkurdia. Ezkerra askorik egin. Ezkurdia. Zokora eraman Abele. Gatzera egin behar gaitzarrak jaso. Ezkurdia bila. Merino. Hai. Hau errepikara zuen dute. Eta ongi irutzen. Hor abantaia handia zuetatzen korri. Antoan mendian hartuta gaitzuten. Abel Barriola atzerak azikoala. Merino gezko pasatzerik izan berriz ikusiko dugu. Abelek berak egin du hor barrurantz. Eta ongi emana irudituzen. Iri Josean? Bai, bai, bai. Ia jarrita zeo gainea, Merino jarrita zeoan, prepau da, pelota jotzeko, eta Abele katzeak, eraman dut edo pasatzen dut eta horakotan bai. Altunaren gantzoa, malau eta mairu, herriz aurretik urdinean. Eta Abel Barriolarekin nengoan susto txiki bat izan genian, astelena pilotalekoan jokatutako ondar partida hartan, Josean. Partida hasiera-hasieran hiru eta batean edo ezkerreskuko erdiko atza azmuturra irten egin zitzaioan eta baina ura nolabait dukatu alizan zian eta gaur ikusten duk inolako arazori gabe erduela. Jo, asten da minberat izango zein, eta azita da guiko zein, baina hori gaur inolako era, ospenik ez betik, ez goitik, ez airez. Ez. Pelota di profesional olako asko izatekin. Pelota di profesional, pelotari. Eraman Merino. Atzera Bele. Atzera ekarri du Merino, jas ordea. Nola jarri du,
Doktore dibujatu, Bop ez diotakoa, baina kantxo baten pareko. Eskuadra eta kartagoiak. Merino. Xavier dio Aitor Landak. Aurten beteko dituko 23 urte Abelek eta nik galdu genuela Elgetako lauterdiko finalerdia 16 urte zazpikoetan bi ETB hasitako urtean. Ez 23 baino gehiago dituko hasi ginela. Lehen aipatu dugun final hartan esoterako mentxe egin duan Tolosak errate egin dut zion hartan eta ez zuen lemizikoa gainera. Oin dala 28, bai, ana saltzea ez, gazte gaztea. Pedro Marigoiko etxearekin orduan Ine belbeltzarekin eta ura ere hilearekin. Amalau eta amabost. Eta Xavier, Abel Barrialaren agurra galdu nahi ez duen beste aspeko atzelari batekin nago, Aitor Zubieta, arratsaldea. Zion. Bueno, ez duzu Abelen agurra galdu nahi izan. Ez, nola ba, nola ba. Abelen Abela, egun hau, egun oso polita. Eta beltza bakarri ez, pelotari guztiontzat. Azkenean olako pelotari batek, olako agur bat jasotzean, nire ustute oso garrantzitsua dela kirolo lentzat ere bai. Eta Abelen merezi du, eta olako trajektoria izan ondoren, ba, zer esan. Baina, zuretzat, Barbara, zeu, Juriz jantzita, ez agurre esaterik Abel Balderriolari, Gustatuko litzaidake, ez? Esakeia denbora asko gara bat jokatu gabe, eta egia esan, bueno, hola, joan behar da, alkarrekin jokatu gabe, eta pena handia, ez? Eta, bueno, hola da, azkenean, hola, gauztako latortzen dira, ez dago gueltak imateik. Baina, bueno, poste naiz bere egunagatik, ez? Azkenean, egun bikain bat osatzen ari da, baina nire uste dut partio polita egiten ari dela, eta zer esan, esken merezi du. Eta zeu, nola zaude? Itzultzeko itxaropena, zede itxaropena galtzen hasita edo? Bueno, egia esan ba ez, eta ez dut ezkutatzen ez, gauza ez doa bat ere ondo, ja hilabete asko pasa dira, eta egia esan kasi-kasi hasieran bezala nago. Orduan, hori ez dut ukatzen, eta ez dut estaltzen ez, egia esan gero eta aukera gutxiago daude, hor txegabiltza, baina, bueno, ez dugu gogoak ez dira joaten, asko dira, eta momentu txarrak ugari, baina, bueno, hala, bizitza gola da, hola tortzen dira gauzak, eta, bueno, beti aurpegi hona jarri barra. Animo, Aitor, eskerrik asko. Eskerrik asko. Aitor Zubieta, itxaropen handirik gabe, Josean. Bai, denbor asko. Ja, denbor asko. Eta zirketa gehiago. Ez, San Fermietan ez jogatu zinpatu. Partida bakarren bat, partida solteren bat, jokatu zian, baina sentsazio honekin ez orduan ere, eta... Eta hori tristiago baduk, eh? Okarra, sasoi honenen, pelota bi urte behintzatia galdu izkik eta aurretik ere desioekin eta gorriak ikusitakoa baita etxarriko atzelari handia. Egunetik egunera buelta izateko zaila ho. Egunetik egunera aukera gutxiago. 2010. urtean irabazi zuen salarekin. Binakako txapela handia. González eta Laskurainen aurka jokatu zuten Gasteizen finala urte hartan bera izan zen gainera.
zalantzarik gabe txapelketako atzelari gonena, atzelari handiak bazire maina. Baina horrendik sasoi beteko mutila, lanean gotik, gainera gustatu egiten baitzai honi gimnasioan eta lan egitea, eta lan gotik egiten du, baina buru biderik egin ezin, ezin belaunik sendatu. Eta hemen inspiratu da ezkurdia gabil orain. Ezkurdia eta bai, baino pelota ondo bilatzen ari, gaskotan, beste atzutan izan dizkiek, hasiera. Bilatu ba egok, baina bilatuzko mini jendek eta behatzi tartu dizkik airez, eh? Denera amar horietatik, bederatzi airez egin ez, bai. Eta ezkurdia antzatik eragarri ditu. Ei! Bolea, ez zuen espero. Bolea latza zauke, bolea asko saiatzen de, baina zenbat altu bukatzetu bat dauken bolea ikaragarri horrekin. Bai, lan handia egiten die eta pilota txarrazko asko kendu eta aurkaria behartu eta bai, baina tanto bukatzeko ez baita eraginkorra. Haze pilota eraman duen hor txokora, hor da Merino, baina ez zinaitxa. Eta bere gartu duen poza. Bera saiatu da tanto bukatzen, ezkurriak pilota agitzaia jaso du. Baina azkenean altunak txokoan egindako jokaldia, ezker orman sartu zaio, ormari txatxita geratu zaio Merin hori, eta ez zin izan du txapa gainera eraman. Amaseina, boskarren aldiz, ados jaun Andreok, ados. Martin Alustiz, arratsaldeon. Arratsaldeon. Final bai jokatzen ariko balizu ezelaxe, ospatu da Elbarriolak azken tantua. Bai, bai, eta partidu osoa ahi da berdin ospatzen. Beti izan dugu profesional handi badala, eta azken partiduan ere bere bidea segitzen ahi da, baina partidu danetan bezala, ez du ematen azkena bani. Beti perfekzioa bilatzen, obsesio puntu batetara iritsi arte berak aitortu duen bezala xe, ez? Bai, bai, nik uste baietz, askotan berari ere esan diogu, ni pelota jartzen da biltzen itzen bolola baten azpen eta berarekin izan nituen gora bera bat baino gehiago, eta askotan esaten nion, beak eskatzetzen pelota hori ere ez zehola inune, ez? Hain pelota nahizon olakoa, eta berari esaten nion askotan da, baina bueno, azkenean konpontzen genduen, baina bai, askotan bilatzen do ez dagoen gauza. Eskerrik asko. Hore, hore arte. Barriola. Eta berak perfekzio bilatu izan du, baina ondoko ere ala eskatzen zien eta Homeriak. 17 eta 16. Altunak ikaragarri. 15 egindako aire 8. Hau ere zoragarria bai. Eta Abelen familia duzu hemen. Gozatzen eta sufrizen ebari egin batean eta txokora eraman, baina kanpora joan zaio gero Merin hori. Hemezortzi eta hamasei, berriz ere aurretik urdinak. 16 eta 15 aurreratu dira gorriak. Aurrez bat eta huts eta 13 eta 12 ere bai, beti tantu bakarraren aldeaz. Urdinek Lauren Fantan biren aldetxoa dute orain. Iragarkietara goaz, azken etenaldia egingo dugu. Lau tantu txora dauka Abel Barriolak. Garaipena profesionaletan jokatuko duen ondar partidan. Baina aurkariak ere gain gainean. Jokin Altuna. Ezker horma asko jo eta garbi irten zaio Merin hori. Barriola. Atzeratu ezkurdia.
Bidea gaizko, ezin jaso Abele. Atzeraka etorri da, eta gero ezker orman ere etzaio berak espero bezala irten. Eta zen olako arratsaldea doa lehenzikoare oso maizan baita. Oso maizan dek. Eta aurrelariak tanto asko egiten ari dira. Joseba Ezkurdiak amaika egindako, amaikatik amarra irez. Altunak amasei egindako, bederatzi irez. Eta galdutako bakarra dute. Berino bi egin eta bat galdu Barriolak eginik ez lau galdutako. Atzelariak ere ongi jokatzen. Eginak askoz gehiago galdutakoak baino. Eta gainera emozioa. Luze-luze eraman Altunak. Berino. Labur geratu zaio. Altunak atzera. Ezkurdiak berak josudu azkenean lekuz kanpo daude. Eraman Merinok eta ireki. Abele gatzera. Eta tantoa urdin. Horain ere ikusi dugu izanak zintzen bete beharreko zuboa. Egon beharreko lekua. Iritsi gerria sartu atzeratu. Eta tantoa eurentzat. Jokin Etxaniz, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Ordu gehien zalantzarik gabe, Abelen ondoan azken urtetan pasatako gizona zara. Bueno, ez dakit gehien izango naizen, baina ordu batzuk pasatu ditugu, eta bueno, denetatik egon da, baina azkenean ordu honak, eta beren gande pila bat ikasi dut, eta pozik ez. Abel batez ere, Abel ezautze arren, ez? Jokin, egi alda arratsaldean entrenamendu txarra egin eta egun horretan bertan gauez entrenamendu txarra egin zuelako arratsaldean berriz ere gauean entrenatzera joat izan dela behin edo behin? Bueno, gauez ez daki, baino urrengo egunean berriro bai, tako jarri eta azkenean nik uste dut ba bueno hori be lagundu izan diola, ez? Berai, azkenean lortu daren guztia zerbaitik izen dan, ez bakarri doaiak, lan aitearen ere bai, eta guztauko gaten, ba, gazteak eta, ba, bueno, ejemplo bezala, egitza, abelde, ez bakarri doaiakin, lortzen dala gauza, lan ekin ere bai, ez? Ikatzeko. Ezkurri eta Merino izango dira gaur hemen gorriako hita bide guztien eko duten bakarraka. Bueno, azkenean, bai, dano, baina, bueno, emaitza gauza simbolikoa izan da, pixat, importantena da jendearen erantzuna, ez? Azkenean, bueno, txapelak hor daude, baina, ikusi, berabe, igual momentuan ezea konturatzen, baina bera konturatu da frontoi guztietan nola apreziatzen da, nola maite da den jendea eta ikusten da, ez, nintot oain esan eskero hogeita bostera jartzea jendea guztetan bezala, ez dute nahi abele jutea eta, bueno, takiz egertatuko da, nemaitzakin, baina, bueno, guztetan partido politxea dihoala eta posi gaudela Abel ezautzearen eta Abel kantxan ikustearen, ez? Eskerrik asko, Jokin. Ala, segaude, zalantzari gabe. Abel Barriolaren garaiak, lehen urratsak, sasoiri gobereneko urteak, Ilotaren gazi gozoak, garaipenak eta porrotak,
txapelak eta ezinak eta azken agurra partekatu izanaz benetan pozik. Abel Barriola galdutako pilotarekin hemen ezina berdintzea lortu dute gorriek eta gero ezkurdiaren ezkerze arrona arrastuaren gainera joan da aurretik dira berriz ere urdinak. Jokin erasoan bildu Josebak, Jokin eskuinez ekuri gabe geratu da, deja da atzera, golea zeutsi leitzarrak. Ezkurdia gatzera. Eraman Abele. Ezkurdia bultzaka, adiskidea du, asko maite du Abel baina egin behar duena egiten ari da Joseba. Erki jaitxia, eraman Jokinek, atzera Ezkurdia, oso atzera, eta tantoa ez iritsi egin da, baina gero buruz gain pasatu dio Ezkurdia, zenolako tantoa. Enuen uste Abelen pilotakala horrek iritsi behar zuenik, pirika, pirika, itzulka, itzulka, txapa gainera iritsi egin da, baina berriz ere azaz zartala eman dio, eh? Bai, tanto da, rezan da. Eta hemen duzu, Abel, Erneska laguna. Defen salatza, eta gero atzen egonean burin gai pasa. Eta laster izango dugu, barri gala ikiki bat. Aurrutun, baita, baita ude. Hemen duzu, Abelek, ozta-ozta eraman duen hori. Eta gero, besagain, posturarekin. Abel, aurrera joatera behartu du, eta gero buruz gain pasa. Emozioa kalanki. Ezkurdiak ez du gozatu eusi Abelek. Altuna. Atzera. Joseba. Abel jarrita dago, eraman. Ezin kendu. Jaso Altunak barruan da. Ezin, tanto bakar batera dute garaipena Altunak eta Barriola. Gari kalegiatik Abelen azken arnasestua galtza txuriekin. Aupa Abel eta aupa pinota. Jaso Altunak berak atzeratu du ez asko. Sotamano zongi Errioxarra. Barriola seiterditik eskuinez. Ongi Merino. Txokora Ezkurdiak. Arriskua lekutu Altunak. Abel Ezkerrez. Ezkurdiaren bolea ikaragarria Jaso Altunak. Kontuzko zela. Boti boleaz goxo goxo txokora. Arrapatu eta deja da bele. Hormabiko Ezkurdiak atzer Altunak. Eraman Merino. Erori behar du pilotalekuak. Barriola. Atzera. Erki gozatu du. Zortzira. Eutxi Davidek bilado Altuna. Ez zaio eskuan sartu Hormabiko Ezkurdiak. Beste Hormabiko bat Altuna. Boztu. David lekuzkan po, baina oso ondi borlatu da. Bolea Barriolak zabalerantz. Ezkurdiaren pilotaka da. Larri. Josebak berak. Eutxi. Abel. Hau da tentsioa. Hor da leitzarra. Baztertu intzaio, baina ondi atera du. Merino. Arin-arin bederatzira etorri da. Abel eta eraman. Ezkurdiaren ezkerra irea bien tartela. Abelegia abiatzeko indarrik
eta relitikoen bostea atearan ezkergantxo batea iritsi gabe, oso horra jendeak eta bi geldituko hanka lurrei erantzuta, bai Jokin eta bai Abel. Mugarria bezala geratu dira biak, oinak tinkatuta, erantzita. Begira, hori eraman du, eta gero ezkurdiaren ezkerra ire hori, bai, bigarren bote egiterako lauter dira etorri da, baina Abel ez da abiatu ere egin hor, auspoa bete-bete egin da. Aulkian da, eta orain bai, ez da gingu beretzat, eurentzat izango denala ez, baina Abel Barriolaren azken tantoa izango dugu. Urdinak ziren favorito, apustu talentzat. Garbi xamar gainera. Iñakako altzateko garbi esan dute. Baina banna, zortzi eta bat urdin, amabina, amairuna, amabost eta amairu urdin, amabosna, amaseina, emezortzi eta amasei urdin. Eta geroztik emezortzina, emeretzina, hogeina, hogeita bana. Eta azken kintzea! Ezkurdiaren sakea, altuna erantzun dio airez, Merino! Barriola zazpitik! Pilota garaena Merino! Jaso Abelek, ezkurdia biladoa! Ongi Barriola, ezker hor barantz, lekua badu, eutxi Merino! Ederki, Abel, ederki, Jaso Merino, altuna txokora, arrapatu eta atzeratu Merino, bikain, ez daude barkatzeko gorriak, ez egon behar ere, Hormabikoa luze indartxu, bindu altunak, atzera ezkurdiak, Abel, txokoan, ezin pasa altunak, Hormabikoa, arrapatu eta txokoan, Ezkurdiaren jokandira eta berak egindako efektu Hormabikoa erabaki du Barriolaren azken partidako azken kintzea. Alaxe behar zuen, argi ikusi dugu ez zeudela barkatzeko, garaipena nahi zutela. Baina partidu ere, bai, ala izan dek eta bukatu alaxe izan dek, dioi perfektoak, izango alitzeko jarritako dioi perfektoak alitzeko zegoen. Ala seikatzi eta zegoen onbai, batuaren horri aldeetan. Eta hemen txeruzua Abel Barriola, kantxaren erditik pilotazaleak eskaintzen, eskua bihotzean duela. Bukatzerik. Hogei tabana eta Leitzarraren Hormabikoa tanto. Eira. Eben Jokinek bindu eta txokora gaizto. Erne zegoen Abel. Teknikoki maisu handia izan da. Iritsi eta beira zer egin duen. Hormabiko azkarra efektoduna gainera etorri zaio Josebari aurreko hormatik. Dimetrora zegoen, ez dio reakzionatzeko betarik eman. Eta garaipena altuna eta Barriolaren zen. Eta gaurko eguna oroimenean itzaturi geratuko zaigu guri ere Josean. Bai, denok goatuko atxeko erudu guztiazuta. Be aurrena, baino pelotazaleke bai da gure bai. Goatzea laiz. Abelen, omen aldi eta ze festa izan zen da, ze bat pelotazale bildu zen da.
ze partidu jogatu zuen, da uita bita uita bat izan duen, da emaitza eta guzti. Eta berriz ere kantxara dator Rabel. Atzeneko tantua behar gintzien da. Berriz ere kantxara dator Rabel, pilota zalerik ez baita mugitu, inor ez baita mugitu. Den, agerentxe baita, hori orain di. Begira, hau noiz gertatu da ba. Noiz gertatu da hau pilotaren historia luzean. Partida amaitu da, Abele eskerrak eman ditu, aldageletara sartu da, eta inor ez da joan. Bejon daiala Abel. Ikaragarria izan da benetan. Ikaragarria, eta Abel Barriolari eutxi nahi diogu. Elena Azpeitiak harrapatu nahi du eta harrapatu du bai, hortxe da. Azken tantoaren ondoren azken elkarrizketa alduzunean alduenean edo alduzuenean Elena, aurrera Abel Barriola, zorionak Eskerrik asko Noiz bait, iritsi behar zuen eta bukatu da Abel Bai, alaxe da, ez? Pena handiek ikaragarria, baino Joe, Pena hondi ikaragarria, baina lehen esan dutena, netzako txapeli politena hau da, ez? Azkenen, eskestagin nola eskertu, ez? Frontona bete ikustea, eta pilota zalen matxasun hau ibilbide guztin, ba, bueno, zoragarria da, eta bihotzez eskerrik asko, ez? Oso urdurin egoan, erderaz itzein barreko horrekin, ez da gizte esan duten ere erderaz, baina ez padarri gilditu, ez da gizte esan duten, bihotzez eskerrik asko, ez? Eta batez ere aztu zaik gauze bat esatea, guretzako pilotari guztintzako amets bat da, ez? Hemen jokatzea pilotan, ba, guri gehien guztantzaiuna data. Hainbat eta hainbat pilota eskolatan, ba, hainbat eta hainbat bere denbora ematen duenak, ez? Monitorek eta bat eta beste airire eskertu nahi nioke, ez? Haien gatik ez palitze, ez eren truke dena ematen duena, ba, pilota ezin ezkoa litzeke. Eta bere haien gatik noski, hau ezin ezkoa da, ezin da ulertu bere haien gabe. Eskatzen hasi? Eta ezin zenuen eskatu gidoi perfektua horik, Abel. Hogeita batian berdin duta, ormabikoa zeuk egin eta zeuk amaitu partidua. Bai, abaxe da, ez, bueno, tanton bat egin nahi nuen horra hurren. Eta azkenen, ba, aukera eukitxu dutenen, ez dut osongi bota bipareta, baina, bueno, tanto izan duda behintzat, eta nahiko, ba, bueno, nik uste partiu politi izan duela, ez, aurrelarik bik hartu duenen pilota ongi errematatu duen, nik uste lau pilotarik itxure hona eman duela, eta partiu oso politia atea dela, ez, oita bat, beraz, ba, gehiago eskatzeik, etzegoan, ez, emozio egitu du, nik uste joku ona izan du dela, eta lau pilotarik ere maila ona eman du, eta jende gozatu baldin badu pilotari ebeti gustora goiatzen da etxera. Abel, nik ez dakit pilotaren historian sekulan gertatu den, amaitu partida, pilotari aldageletara sartu, irten eta inor mugitu ez bere lekuetatik. Ba, joi gertatu izan da, seguro, ez, hemen pilotari latzak izan du die, eta izango die, badaude eta izango die, eta azkenen, ba, bueno, ibilbide bukatu iten diez, batenak, bestenak, hemen daude lau pilotarina, denenak, hasita bukatu iten da, baina gelditzen dena betirako da pilota zale hau, ez? Esan nahi du, ba, nola bizitzen duen pilota, horre pilotariek utxatu iten do, eta hoi betireko gelditzen da, eta hoi oso polike da, ez? Gure kirol bat da, eta frontona hola bete, eta ikustea, eta pilotari sentitzen duen matiasune, ba, eta errespetoa, ba, nik uste pilotan eta euskal kiroletan gertatzen dela hori, gehien bat. Abel, bihar goizean jaiki eta entrenatzera joateko poltsa egin beharrik ez. Ba, ja, hasi da, ez. Bueno, bakutze bere afizioa ditotan eri txikitetik enau gustatu zait, ez. Pilotan jokatzean eri bezala xen ere launeri. Ha, gauze asko da mazkitonak, ez. Laun pile bat, biziguzireko eraman ditotenak. Lehen esan bezala, ba, Ba, atxalde, azte zinek eozin partidu bat, jende azudik ikusten dozonen disfrutatzen, hori pilotarik bizin bardo ez, eta hola jokatzen dinen partidu, ba, beti oroitzapenen gordetzen dituzo, beti eskene ditan maitasun hoi, eta batez ere indotenaz bizitua izan dutela ez, eta hori privilegia handi bat da, urte asko, ez nahu lesio batek erretiratzen, nahi dutelako erretiratzen naiz, eta nire laune ire eskene dio, ez, zoritxarrez, ba,
denak ez du esuerta eukita bere eta zer hori jo nahi du. Bueno, entrenatzera joateko lan poltsa ez, poltsa ez, baina maleta bai, Abel, maleta prestatzen hasi beharko duzu laurki edo? Bai, bai, bueno, maleta guain, seikun, guain oporralditxo bat hartu eta gero estatu batu eta ragoaz, ez da bauke gogoa, ez da nere Euskaldun pile bat dau eta pilota zaletasun handie dau, parienteketare badaude, han, eta bueno, gustatzen, gusto handiz joan bardu ez, eta ilusio handikin ez, eta bueno, han beste hiru partidu jokatuko ditu, Kalifornian eta San Francisco okerrezpan hau, eta bueno, han ere gozatuko du, eta seguro pilotan modu batera do bestera, baino kirolontaz gozatzen jarraituko du seguro. Abel, pilota zale askok eskatu diguten galdera, egin mesedez galdera hau, Abeli. Aurrerantzean zer egingo du, Abelek, zein izango da Barriolaren ofizio aurrerantzean? Eske ez dakit, ez dakit. Oain arte ekonomikoki ere pilotaz bizial izan du, ez da hori suerta handi bat da. Baina pilotari lotuta profesionalki ez da jarraituko bino. Seguro pilota eskolan batean edo... Ez da pilotarekin, eskupilotakin lotutare bai, eta gero aparte frontoneko giro asko gustatzen, ez palaz, naiz. Eozin gauz erremonteaz, ez da punte ikustera asko gustatzen zait, eta hortako aprobetsatuko dut, ez? Eta gero ba, lanean ez dakit, bosamen bat edo beste badaude, baina ez dakit zertan hasiko nahi zegoen. Hilabete bat edo lasai hartu, eta gero izanen da denbora, ba, bueno, inbardote nahi txeko. Azken aurreko galdera, bidean datorrenak pilotari izan nahi baldin badu, Abel, lagunduko diozu? Bueno, ba, nik uste Euskal Herriko guraso guzti bezalaxe laundu inen diotela, ez? Neskaldu da, ojala. Ba, bueno, gerotan eska pilotari gehiago daudere bai, eta hori behin eta gehiotan pilotarik esaten du ez, pilotantzako ona da, eta gizartentzako ere, pilotantzako ona baldin bada, gizartentzako ere bai ona da ez, beraz ba, nahi baldin bado, kontxe jurik ez diot emanen, baino laguntza osoa bai ez, kirolonek neri pertsonalkik dena eman dit, eta asko zor diot, eta oso kirola berazgarri eda. Horain festa handia lehitzan. Bai, batez ere, ba, jende ezagunek ez, eta nola bat kako txartean etxen ez. Betiko jendekin, herriko jendekin, leitzerire asko zor diot, leitz eta saldiaz ditoen ere eman herrik bihotzen, txikitako horitzapen asko ditotelako, eta leitzen ba pesta poliki izanen da, eta gustoranen ez, ez launekin eta bat eta beste, eta bueno, inbeste urten ondoren, ba, suertatzen bada juerga biskoa dere inen du, seguro. Ondo pasa, zorionak urrunegi joan, eta zorion txu izan zaitezela, hemendik aurrera, plazer bat izan da, zorekin lan. Eta gure bai, Elena, eta eskerrik asko eta beri eta lankide guzti eritratu honen gatik. Mila, eskerrik asko. Zorion. Eskerrik asko.